Kaixo, bideo honetan zenbait zenbakiren zatitzaile komunetan handiena zelan kalkulatzen den ikusiko dugu. 12 eta 40ren zatitzaile komunetan handiena kalkulatuko dugu. Horretarako eskuzko metodoa erabiliko dugu. Hau da, 12ren eta 40ren zatitzaile guztiak idatziko ditugu. 12ren zatitzaileak hauexek dira. Eta 40renak beste honek. Ikus ditzagun zeintzu diren zatitzaile komunak. 1, 2 eta 4 dira 12 eta 40ren zatitzaile komunak. Eta zein izango da zatitzaile komunetan handiena? Kasu honetan, 4. Ikusi dezagun orain beste adibide bat. Adibide honetan, 225 eta 300 zenbakien arteko zatitzaile komunetan handiena kalkulatuko dugu. Eskuzko metodo erabiliko bagenu, bai 225 eta bai 300en zatitzaile guztiak ipiniko genituzke, ikusi zeintzu diren amankomunean daudenak, eta horietatik handiena izango da gure problemaren emaitza, edo soluzioa. Baina gertatzen dena da, zenbaki handia ditugunean, edo, hobeto esan da, zatitzaile asko ditugunean, arriskua daukagula zatitzaileren bat ahaztuta geratzea, eta orduan zatitzaile komun handiena txarto kalkulatuko genuke. Horregaitik beste metodo bat azalduko dizuet orain, metodo optimoa. Idatzitzagun 225 eta 300. Orain egin behar duguna da topatu behar dut 225en eta 300en zatitzaile komun bat. Horrela bote prontoan, hemen 5 batean bukatzen da zenbaki hau, eta beste zenbaki hau 0an. Beraz, badakigu, bi zenbaki hauek 5en multiploak direla. Zatitu ditzagun 225 eta 300 5 zenbakiagaitik. 225 zati 5, 45. Eta 300 zati 5, 60. Orain, 45 eta 60ren zatitzaile komun bat topatu behar dugu. Kasu honetan, 5 ere hauen zatitzailea da. Zatitu ditzagun 45 eta 60, 5 zenbakiagaitik. 45 zati 5, 9. Eta 60 zati 5, 12. Orain 9 eta 12ren zatitzaile komun bat topatu behar dugu. Eta ikusten dugu, biak 3ren multiploak direla. Beraz, zatitu ditzagun 3 gaitik. 9 zati 3, 3. Eta 12 zati 3, 4. Eta orain, 3 eta 4 duten zatitzaile komun bakarra bat zenbakia da. Beraz, bukatu egin dugu. Zer esan nahi du honek? 225 eta 300en zatitzaile komunak direla. 1, 3, 5, 3 bider 5, 15, 5 bider 5, 25, eta zein izango da zatitzaile komunetan handiena? 3 bider 5 bider 5. 3 bider 5, 15, bider 5, 75. Ikus dezagun orain 3 zenbakiren arteko zatitzaile komunetan handiena zelan kalkulatzen den. Kalkulatu dezagun 180, 252 eta 584en zatitzaile komunetan handiena. Metodo optimoa erabiliko dugu, zergaitik eskuzko metodoa erabilteko, 180, 252, 584ren zatitzaile guztiak atera beharko nituzke,
eta arrisku adekot baten bat hortik ahaztuta usteko. Beraz, metodo optimoa erabiliko dut. Horretarako, 180, 252 eta 580 idatziko ditut. Eta hasiko naiz 180, 252 eta 584 zatitzaile bat topatzen, zatitzaile komun bat topatzen. Hirurak bikoitiak direnez, badakit bia izango dela hiruren zatitzaile bat. 180 zati bi, 80. 252 zati bi, 126. 584 zati bi, 287. Orain, 80, 126 eta 287-ren zatitzaile komun bat aurkitu behar dut. Eta zatitzaile hori 3 izango da. Gogoratu, 126 3-ren multiploa dela jakiteko truko bat geneukala. Zifrak batuz, bat, gehi bi 3, gehi 6 bederatzi. Bederatzi 3-ren multiploa bada, 126 ere 3-ren multiploa bat izango da. 2 gehi bederatzi, 11, gehi zazpi, 18. 18 3-ren multiploa denez, 287 ere bai 3-ren multiploa izango da. Zatitu ditzagun 3 zenbaki hauek 3 gaitik. 80 zati 3, 30. 126 zati 3, 42. Eta 287 zati 3, 89. Orain, 30, 42 eta 89-ren zatitzaile komun bat aurkitu behar dugu. Eta 3 daukagu berriro ere. 30 zati 3, 10. 42 zati 3, 14. Eta 89 zati 3, 33. Eta orain, konturatzen bazarie, 10, 14 eta 33 zatitzaile komun bakarra daukatela, bata. Beraz, bukatu egin dugu. Eta zatitzaile komun handiena izango da, bat bider 3, bider 3, bider 2. 2 bider 3, 6, bider 3, 18. Eta galdetu beharrean zein den 3 zenbaki hauen zatitzaile komunetan handiena, galdetuko banu zein da zatitzaile komunetan txikiena, zein uste dozu izango dela? Bueno, beti zenbaki guztien zatitzailerik txikiena beti bat zenbakia da. Bueno, hauxe izen da dana. Laster arte.